Bueno, egunon guztioi, Eta ongi etorri 10. musika jardunaldi hauetara. Egia esan, bai Fedek eta bai Nereak profesional askoren lana eskertu dabe, eta egia esan, ni neuk bat egiten dut esandako guztiarekin. Eskertzeanik be, ez dut errepikatuko, hain jente asko eskertuko dabe, baina bai, zelan ez, antolatzaileak, ezta? Guztiak, hemen ibili direnak, baina batez be, ni neuk Nerea eta Nerea, bi Nereak, beti hortxe dagoz, JK, hau egin alizateko. Konservatorioari ere, mila esker, eta batez ere zeuek eskertzea, jardunaldi hauek bizirik mantentzeagatik. Aurten ja, esan dutzue, egitaraua politxa, oso polita, nire ustez, kantagintza, sasoia izan da. Eukine bania nik neuk neure eskuartian egitaraua pentsatu neban. Beitu, hauek omenalditxo bat edo antolatu dabe. Igual beharrezkoa zan, ez da? Egiz esan, gure herrian kantagintza oso garrantzitsua da. Edozein lekutan, txokoetan, jardunaldietan, edozein bazterretan, jendea kantatzen topatzen dugu. Eta gure emozioa, gure bizipenak eta adierazteko. Egia esan, tresna hori izatea bizitzan, kantuaz baliatzea, bizipenak adierazteko, emozioak eta adierazteko, ze garrantzitsua da. Postasuna, maitasuna, tristura, gaur egun esaten dugu heziketa emozionala, baina kantuaren bidez ze ondo egin aldan hori ere, ezta? Eta tresna hori berreskuratu ez dugu galdu behar, indartu egin behar da. Aurrek txikitatik hori eukitzea ze ondo. Horregaitik berriro eskerrik asko zuoi, musika irakasleoi. Gure eskoletan, ikastetxeetan, musika biziarazteagaitxik, erakusteagaitxik, disfrutatzeagatik. Eta batez ere, transmititzen, aberastasun hori transmititzen jakiteagaitxik. Gure aurreta gazteek denak eskertuko dute euren bizitzan hori egiten badozue, hori jarraitzen badozue hori egiten. Beraz, aurrera, ez etzi, aurrera goiari, eutzi goiari, bere lekuan jarri behar dugu guztion artean, musika ikastea eta irakastea ze garrantzitsua den hezkuntza sisteman. Jardunaldi hauek, lagungarriak izan aldira bide horretan, gaurko egitaraua oso aberatsa da, oso polita, eta ni pentsatzen dut asko disfrutatuko dozuela. Beraz, benetan, bihotz-bihotzez, eskerrik asko zuoi.